Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. No me digan más mentiroso. No. Kubako gobernuaren eta Espainiakoaren erantzunak alderatu nahiko nituzke, adibidez. Kubako gobernuak osasungintzako 160 profesional bidali ditu eta 300 ere igortzeko asmoa du. Afrikako mendebaldeko epidemiari erantzunik azkarrena, eraginkorrena eta tinkoena eman dion gobernua izan da. Hori ikaragarria da, gobernu bakoitzaren gaitasuna kontuan hartuz gero. Argi mintzatu zen Jose Antonio Bastos mugarik gabeko medikuak erakundearen Espainiako presidentea. Ebolaren aurka Espainiako gobernuak egindako ekarpena kritikatuta. 1,500,000 euro eskaseko laguntza, hutsaren urrengoa, gobernuz kanpoko erakundearen arabera. Adierazi zuenez, laguntza hori Bolivia bezalako herrialde askoz txiroago baten ekarpenaren erdia da. Horixe, irakur dezakegu Europa Press agentziaren ohar batean. Baina hori hala izanik, Espainiako hedabide handi gehienek oharraren pasarteak erabilita ere, ez zioten garrantzirik eman mugarik gabeko medikuak erakundeak Kubaren eta Espainiaren artean egindako alderaketa deserosuari. Tiradarik handieneko egunkarien artean, El Paisek baino ez du aipatzen, azaletik. Prentza agerraldia jaso zuten telebistetako batek ere ez zuen aipatu ere egin. Espainiako mugarik gabeko medikuak erakundearen presidenteak potentzia handiak ere kritikatu zituen. Hala nola, Ameriketako Estatu Batuak, Frantzia eta Erresuma Batua. Haiek ere materiala eta profesionalak bidaliko zituztela agindu baitzuten, baina azkenean ez zen gauzatu. Bertan gauden mugarik gabeko medikuak erakundeko lantaldeok ez dugu oraindik halakorik ikusi.